Badakizu Australia ez dela uharte bat? Nola ez da izango Australia uharte bat? Ba ez. Hori deskubritu nuen, egun batean, pentsatzen ari nintzen, zein da munduko uharterik handiena? Galderak ez dauka garrantzirik, baina horrekin zerbait ikasi nuen. Australia ez da uharte bat. Uharte bat da, urez inguratuta dagoen lurralde bat. Mallorca bezala, edo Fuerteventura, Sicilia, Britainia Handia, Madagaskar, edo Groenlandia, edo Izaro. Gaur egun Euskal Herriko uharterik handiena. Australia ere urez inguratuta dago. Amerika bezala, edo Afrika, edo Antartika, edo Eurasia. Eurasiak izan beharko luke uharterik handiena. Baina ez da, uharterik handiena Groenlandia da ordea. Zergatik, geologoek diote Australia ez dela uharte bat, kontinente bat baizik. Ezin du uharteen lehian parte hartu. Eta hori da ikasi nuena, azken batean ura inguruan izatea ez da nahikoa uharte bat izateko. Gainera, azpian daukanari begiratu behar zaio. Lurzati bat, plaka tektoniko handi eta isolatu batean baldin badago, kontinentea da. Australia adibidez, berezko plaka tektonikoa du azpian. Groenlandia aldiz, Ipar Amerikako plakan dago. Isolatuta dago ura inguruan daukalako, baina lotuta dago Ipar Amerikarekin ur azpian. Eta beraz bai, Groenlandia uhartea da. Australia berriz, ez. Beraz horixe, Australia ez da uharte bat. Australiako sekretuak gehiago baditu, koalek usai goza dute. Baina hori beste kontu bat da.